hausnarkorra. Innogarria iruditzen zait, egia esan. Oso ona, horietako gauzak azkenen kontzientziatzeko da gaztentzat beharrezkoa dira. Oso interesgarria eta nire ustez beharrezkoa. Gogorra, oso gogorra. Ne ustez da denok dakigun zoze, baina askotan ez dio beharrezko garrantzia ematen. Irudi batzuk nahiko fuerteak izan dira, gogorrak, baina nire ustez jendea kontzientziatzeko ona izan dela. Gustatu zait pertsonaiakin eukigun interakzioa eta gero ikasleei eta indako galderak. Eki, ni Dami, galdera botako dizut. Berriro ere, badakizu zergatik dagoen istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan? Alkoholagatik. Bai, oso ondo, beste zerbaitegatik? Ez, da. Ez da izu? Bueno, bega, txaro bat, oso ondo eskerrik asko! Bai, nahiko interakzioak izan dira, jendearekin interakzioak egon dira, orduan lagundu du. Lau urte nituen eta goiz batean eskolara joateko autobusa galdu nuen eta nire amak eraman ninduen. Bide motza zen, herri batetik bestera. Ni kotxeko atzekaldean nindoan, segurtasun ualik gabe, ez da umetxorin aurkitzorik gabe, ze lehen ez egoen. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen eta nik betikoa ez, ama ezer ezak zer eta burua altxatu zuenerako kamioi handi baten kontra jo genuen. Egia esan, bildur pixka bat eman dit karneta ateratzea, baina nire ustez bildur hori pixka bat beharrezkoa da ez, errepidean segurtasun handiz ibiltzeko. Esan zidaten sakanako batzuk kotxean zaudela eta igual zazpi zeuden bosteko kotxe batean eta txokatu zutela eta batek iaia xia errodan gelditu zela, ezin zuela ibili eta hori inpaktatu zidan, ze midadinekoa zen. 10-12 urte neuzkanen, nire erritiken oinez nikoan eta ikusi nun kiston BMW bezarra edifizio baten kontra estampatuta eta gizon bat nortxe xeita aurpegi guztia odoletan, erdilda eta horrekin gatu nintzen. Iskin hortatik pasatzen izan guztietan gizon aurretaz batzen ez daina.